Euskal Herria, eguerdion. Zer modu zigor? Ondo, astea. deskantzauta. Deskantzauta. Bai, goxu. Astea ja, hasi da aurrea dijoa. Bai? Egia da lehengo astean ere, gozoarekin amaitu genduna, eta badakizue gaur asteleena, gozoarekin hasten gara berriz ere, eta nik gaurkoan horrelako postre berezitxo bat ekarri dut. Lingotia. Urrea ekarri eso. Ez, urrea ez. Finikito eskatu dudala, Armit nik esan volmen lingote pilote ekarriko itxula, eta ja holan, ez. Hori baino askoze hobea dan beste lingote bat. Ja. Kasu honetan, gaztarekin egindako musa bat, eta marakuia gelatinarekin egindako lingote goxo bat, eta gainera azpikaldian gaieta fin eramango du, non bruskari ikutu hori ere eramango duen, beraz gaurko postreari etzaio ezer ez falta. Ondo. Ba, zu niko tropikal zatu zen, nik marrubiak ingo ditut, baina ikutu berezi batekin. Balsamiko ospinarekin oso ondo geratzen dira marrubiak. Zait inoiz indituzuen, baina gure aitak aspaldi egiten zizkiun, eta hortik tirataka ingo duena salteatu ingo ditut, olako ospin olio berezia botako dio gainetik, eta nik ere gazta erabiliko dut, kasu eta mascarpone gaztarekin ingo dut olako krema antzeko bat, eta kombinazio erreza, goxua, eta zuri asko gustatzen zaizunez, futbolarekin harremana daukana, gorria eta txuria. Aizu ez atalde. Bueno, edo nola, ni nere errezeta horrelaxe egingo dut, begira. Musa egiteko, gelatina urrotzetan hidratatu, gorringoak eta azukrea irabiatu, Maria bainuan eduki pixka bat loditu arte. Nahasketa beroari, gelatina xukatua gehitu eta eragin, disolbatu arte. Mascarponea gehitu, esnegaina erdi arrotu eta nahasketari gehitu. Jela egiteko, pasio frutaren zukua azukrearekin eta agarragarrarekin nahastu, irakin arte. Ontzi batera bota eta hotzean jelifikatzen dut. Amaitzeko, sableorea moldearen neurriarekin zatitu eta laberatu. Gainean gure musa ipini eta amaitzeko pasio frutaren gelatina gainetik. Honegin. Bueno, bida 3 paso dauzkagu gaurkoan. Sablea, musa eta jela. Hasiko naiz ni musa egiten. Horretarako nik hemen Maria bainua dauket. Jarriko detena da, hauxe, gainean. Eta hemen ingo detena da, nire gorringoak, barrura, eta azukre hautsa. Orduan, ingo detena da ondo irabiatu, kozinatu egin behar du gorringoak, nola musa gero hotzean jungo da, gorringoak kozinatu egin behar du. Orduan, hemen Maria bainuan ondo nastu, ondo kozinatu, eta ja behin beroa dagoenean, nik hementxe bitartean, aztu aurretik egingo detena da, ur pixka batekin nire gelatinak hidratatu. Eta hau da gazta musa egiteko erabiliko zuen. Hori, hau da azkenen, mascarponearekin eta gaur egun erabiltzen dugun tiramisua egiteko, mus bat. Hau da, tiramisu mus bat egingo dugu. Horretarako, gelatinak barrura. Honek egiten duna da, ondo aguantatzea musak, ze gero ikusiko duzuen nola gelditzen den lingotearen formarekin, eta noski gelatinarik ez bali madarama, orduan gertatuko litzakena da, dana eroringo zaigula. Horrexegatik dauka gelatina, eta ni bitartean hemen gorringoa azukrearekin ondo nastu, gero ingo dio dana da, nire mascarponea honia bota, ondo nastu, eta bitartean, hori bai, ingo detena da, esnegaina, arrotu ingo dut, eta ez den nahi guztiz arrotu, baizik eta erdi arrotuta geratzea nahi dut, ze gero molde bat erabiliko dut, eta molde hori ondo betetzeko egon behar du erdi arrotuta, ez guztiz arrotuta. Musak eta egiteko garaian beti erdi arrotuta sartzen da esnegaina, ez? Ez da txantilli bat bezala ondo arrotuta, ze bestela kosta ingo zan. Kosta egiten da, bai. Eta horrexegatikan erabiltzen dugu gelatina. Nola esnegaina ez dagoen guztiz arrotuta, ez da ondo mantentzen, horrexegatikan. Oso ondo. Bueno, marakuia duela aste batzuk erabile genuen hemen postuet, eta ja orduan ekarri genuen marakuia, baina fruta bera ekarri genuen, ez? Eta erakutsi genuen nola zan erditik irekitzen duzun, da barruan nola dauzkan nolan asitxo batzuk moduan, hola zerbait krematxua ero bezala erdi likidoa dan, eta izena, izena marakuia ero pasioaren fruta, eta pasioaren fruta jarri zioten, Kristoaren pasioarekin ero simbolo moduan, erlijioarekin simboloa, eta zeratik, honek dauzkan estaminak arantzan itxura daukate, koroaren arantza den gogorazten zietelako,
eta pistilloek, bera dauzkan pistilloak hiltzeak, hor gurutzeko hiltzeak. Orduan hortik atara zuten, marakuia dela pasioaren, fruta, ez pasioa, baizik eta kristorekin edo gehiago lotuta, eta horrek izan ziren, erlijio abadeak edo hane zeudenak, ezautu zutenean, Brasilen uste lehenengo aldiz, eta gero, gaur egun nik, hau, inoiz aipatu izan dut, Frantzian ezautu nuen lehenengo aldiz, idearik geneukan zer zen, izozki bat egiten dunan, gozo gintzan inituen, guztira lau hilabete inituenan, gozo gintzan hilabete, eta nik, nekien zer zen, eman ziaten probatzen da, zer da otak. Egia dela, fruta. Oso freskoa da, orduan, postretan eta horrela oso ondo etortzen da, fruta hau erabiltzen da, ze kriston freskotasuna ematen dizu, nahiko baina azido puntua da, gozoa eta azidoa era berean. Orduan, nik hilabeti, normalian, pasio fruta edo marakuia, berdina da, biak esan daitezkenak, azukre puntua erabiltzen dut. Zegia da azido desente daukela eta orduan balantza edo oreka hori aurkitzeko azukrea eramaten dute normalian errezeta hauek. Bai. Nutrizionalki oso interesgarria da, azkenean C vitamina dauka, A vitamina dauka, zuntz pila dauka, eta lehen hemen garai batean nik goratzen ez, inoiz erabili izan dudala, eta iparraldera joan behar izan bila, eta gaur egun hemen ja, fruta dendean batzuetan, supermerkatuen baten ere aurkitu izan ditut, eta, etxean eraman izan duanean, anumei eta, bitxia da, ez, nola ikuste zuen fruta lakoan, gero batez ere barrukoa, ez dala, ez da, lehen semiak esan da, moko baten itxura daukala, eta gauza dien moduan, zeolako krematxua, eta horren itxura benetan horrena daukana, baina gero, jatean, hori da, gazigozoa hori, baina azido puntu hori bizi-bizia dauka, eta gero gozoa datorratzetik, ez? Orduan, ni gustatzen zait, eta honekin, saltzen dituzte olako zukuak eta baita, horrela aurkitzen da normalen jendeak zuku moduan eraten du, eta beti da zukua beste frutaen batekin nahaztuta. Bera bakarrik, ez dakit inoiz ikusi izan dudan. Beti ikusi dut, mangoarekin ero batuta, eta olako zukuetan da, zuku tropikalak edo deitzen dietan, olakoetan aurkitu aldugu, eta, animatzen zaituzte, probatzera, ez dakit, olako postre emak, guiatxo horienen, 2 aldiz erabili izan dugu, eta inditu 2 postre berarekin, da, erra geratzen dira. Bale, nik oin ur pixkatxo bat botako diot, zeko gorringua. Hau da, guk erabiltzen ditugun trukotxo batzuk, dena nahi dut ondo urtzia, gure gelatinak ere ondo urtu behar du, eta gorringoak ere, nola urberoa daraman, pixka bat kozinatu egingo zaigu ordu. Hori ondo nahaztu, dena ondo urtzia nahi dut, eta gero ja hemen erdia arrotuta dauket nik nire esne gaina, eta mascarpone krema. Dena ondo nahaztu, mauka batean sartu, eta gero erakutsiko dizueten guk erabiltzen ditugun molde nahiko haundi batzuk, ekarri ditu, lingotearenak, kasu honetan, ingo duguna da, bete eta garrantzitsua izoz gaiuan sartzea. Egun batetikan bestera, ondo izoztuta egon behar dulako. Hauek, horretzatein, molde hau ez ere biltzen duzu, bakarriko lan tartaket daiteko, ero urrea ere sartzen duzu, urrerik ez. Urrerik ez. Lehen izan dut, nik usten dut, lingotea behin direla asko zeo beak urrea, baina urrak zertarako balio du. Ez zertako da. Horrelako, beste, olako fruta pila bat erosteko, tonak erosteko, edo nahi duzu. Nela humatek esaten zuen, a ber, diruak ez du ematen zoriontasuna. Baina itxura antzko dauka, sentsazio antzeko ematen du, oso antzekoa den sentsazio bat ematen omen du, zoriontasuna ez, baina, kontua, Euskadi tropikala dela esaten ari gara azkenengo urteotan, eta ez dakite aldaketa klimatiko batik ero ez, baina, gaur egun, marakuia bezalako frutak Euskal Herrian ekoizten ari dira. Eta horretarako Bizkaiko kostaldera juten gara, handa ipistar, bertan ipistar, izpaster, izpasterrek, badakizuan, handik lekitxoko bizta sorarxiak eta daukazu esera, behintzat, Igor Letenen baserritik bai, eta, bera hasira, basoan egiten zuen lan, eta alako baten eman zion, olako aukera izan zuen, negutegi batzuk eta terreno bat erosteko, eta, pixkati honen inguruan ikasi, eta hasi da, landare eta fruta tropikalak
hemen ekoizten. Eta, bueno, berak esaten du, hemen, bera... Eta negutegietan edo horrela... Negutegietan da kanpoan egia da, kostaldean egotera eta horre, bakizu, guraldia eta leunagoa da, ez dago hauek hotza eta ez dute maite, hotza gehiegi ez dute maite, fruta hauek eta dauzka, bueno, bananak dauzka, aguakateak, dauzka marakuiak, eta, bueno, hasi da ja merkatuetan eta saltzen, holan, herri joaten, eta saltzen, eta, bueno, abentura bat, azkenean, baina ez tala aurreneko aldia, holako zerbait entzuten dara, ze, bueno, ja itzein dugu hemen Euskal Herrian kiwiak, aguakateak, limoiak, laranjak, lehen egon zirela. Oindala urte asko. Kakaoa ez dago oindiken. Ez, iritsiko da nik uste dut. Bai, ez uste kakaoa. Ez da, ja, esan, entzunda dauket, Malaga inguruan edo, negutegietan eta horrela, ja, frogak egiten hasi direla eta horrela, baina ez oraindik ekoizten, baizik eta froga batzuk egiten, eta nik uste dut, oraindikan ez dutela aurkitu, baina, bueno, nik uste dut, hemenikan urte batzutara, seguru. Auskalo. A ber, azaldo ben bixa egin du eta jarretuko hemen banana kontua eta ez da hitz egiten. Mus bat egiteko azkenean oso garrantzitsua esne gaina erdiarrotuta egotea. Hori alde batetik, eta esne gaina arrotzeko hotza egon behar du. Beti hotza. Bestela moztu egiten da, ez da ondo arrotzen, eta hor da akats oso arrunta mus bat gaizki ateatzeko. Orduan, hemen egin detena lehen da bizi, ikusi duzu, gelatina ondo hidratatuta. Bestetik, Maria bainuan gorringoa eta azukrea, dana ondo nahastu, mascarponea, horriak barura, eta orain, esne gain erdi arroterekin nahastu. Eta jazta, hemen daukat nik nire musa. Ondo nahastuko dut, eta hori ja prest mauka batean sartzeko, eta ondoren, gure moldetan sartzeko. Oso, ondo, bueno, esan dakoa, hemen mangoa ere badaukala, eta banana jendearen legunean hitzeiten lagun batekin, eta nik uste dut, hemen aipatu genuen lagun batean, guk palma uartean aukera izan genuen, banana ondoen ero, bueno, prozesu guztia nola dan ekusteko, ez? Nik beti pentsatu izan dut, bananan zuaitz bat dala, baina ez da zuaitz bat, ezkanean landare bada, urteko landare bada, guk, berdin deitzen dio, baina Kanarietako bananak horre behar dituzte 6 hilabete azteko eta Hego Ameriketatik eta ekartzen dituzten bananak ez dauzketela pinporta horiek 3 hilabetean azten dira eta landare hau, bakizu, behin fruta eman da gero, mozten dio momentutik. Han ikusten da, hori irudi hori ikusiko zenuten, ez? Nola ateratzen dan lore horretatik ateratzen dira bananak, kriston pila bat, behin mozten danean hori, zuaitza hiliten da. Da, urtero da bat berria, hor beti, banana ondo bakoitzak ez dakizen mazan zenbakia, baina dauzka beti 12 ume izaten ditu, 12 alaba, beti danak neskak izaten direla, inguruan eta bat utzi behar da. Beste danak kendu iten die. Eta hori, pixkanaka, amak ematen ditunean bananak, beste aldamenean hasten dabil, eta hurrengo urtean, alaba horrek emango ditu bananak, honen platano, esan dezagun, ez? Eta, bueno, bitxia da, baina hor, holako aukera dauko zegoen ematean, juten bazarete, holako Kanarias uartetako irla batera, eta holako badaude egiten dituzte bizitak idatuak, eta aukera daukazu ikusteko zindan, beraien prozesua azteko eta oso interesgarrian zerbait, ulerterraza, eta gaina polita da, historia guztia nola kontatzen duten, gugan gaina egon ginen ekologikoan lan iten zuten ustiategi batean, eta, bueno, prozedura ikusgarri. Oso ondo, nik esan dizu lehen erabili behar nituen moldeak, hau esek dira, eta garrantzitsua musa nahiko likido egotia, ze bestela gelitzen zaigu forma oso kaskarrarekin, hau da, haizea sartzen da eta horrela, eta ez dauka forma ona lingotearena. Horretarako egon behar du esne gainak esan bezala erdia arrotuta. Orduan, nik egingo detena hemen jungo naiz pixkanaka danak betetzen, ziru danak beteko, batzurekin nahiko izango dalako, eta hau izozgaiura joan behar du baita. Gero, hau bestela, gelatina izatera eta hori, ez? Oskailuan utzizkero ere, ondo gortuko zen, ero... Ez genuke lortuko hemendikan ateratzea. Hautsi egingo litzake. Ateratzeko egon behar du gogorra, desmoldeatu ahal izateko, eta ondoren gero ozgailu batean utzi, pixkanaka
ja temperatura. Vale, baina hau lingot nahi dut esan, etxean ez daugatea. Suposatzen dut horrelako katxarrorik etxean jendeak ez duela izan. Beste forma batekin edo... Bai, baina inalko lukete errezeta honi dut esan hartu, zukin duzu musau katiluetan banatu. Adibidez. Eta gero, hartu eta gero marakuia gelatina ero ingo duzuna, gainean horako beste geruza finago bat jarri, eta berdina listo, bai. Kasu honetan esaten dut, izozgaiun sartu behar dala, zeinik nahi dut moldearen forma izatea, baina bai, etxean katilu batian egin ezkero, ez dezue izozgaiuan sartu behar, baizik eta hozgailu batian sartu ezkero, nahikoa izango litzake. Oso ondo. Bueno, nik gaur lagun bat elegoni iazal gazta bat erosi zuen, ez da izer, eta, bueno, ondua, zan, lehorra, eta horako puntu txuri batzuk ikusi izkiot, eta hori zer lau txarra. Ez. Horrek izan daitezke bi gauza. Ero tirosina kristalak, hori da, naturalki ateratzen zaio ontzen dian inean, da ban, kurruz puntutxu bat daukate, ez da esan nahi, nik aukera nahi hau gabe, baina kalterik ez dio egiten, eta guk hori idiazabal gazta lehiaketetan da juten garenean, batzutan ikusten ditugu batzuk, eta horre kalsifikazioak ere izan daitezke, eta horrek koskaitean batzutan holan, testuran noskin nabaritu egiten da, eta gaztatza apelketa batean, testura ere puntuatzen danez, hobeto da espaldin badauzka. Txarra daula, ez, jantzazuen lasai, gazta hori, azkenean, ez da berdina, puntu txuri bat, eta iletxo batzuk eta baldin badauzka, eta iletxoak eta izaten badituzte, iletxoekin danilak aukeran horrek puntu txuriak iletxoekin ez ditu jaten. Ez, baina bestela, horan puntu txuria baldin badauzka barruan mosten duzuenean, ez da barazorik. Abia, ni bitartean ja hemen egin detena da marakuyaren zukua, baina hau da zuku naturala, hau da, marakuya dena ondo birrindutan, zuku guztia ateratzen duzu, 100% naturala, eta honi azukrea bota diot, eta agar. Hau da, gelatina batek egiten duen efektu berdina, alga batetik ateratzen da hautsa da, eta horretarako balio du, Gelatinak egiten duen funtzioa, baina honen tekstura pixka bat da ezberdina daude, tekstura emateko hauts ezberdinak, xantana izan daiteken bezala, gelatina, agarra, orduan, nik gelatina hau egiteko agarra botatzen diot. Zuek zuen etxean, normala dan bezala, ez dezue lortuko agarra egitea, beraz, gelatina pixka batekin ere balioko luke. Igual tekstura ez da berdina, baino funtzioa balioko luke, funtzio hori egiteko. Eta hemen norbaitek etxean, norbait barazki jalea baldin badauka, hori ere, agarragarrekin eitea, mus bat eitea badao, ez? Bai, aukera, bai. Ezkenen gorbutza berdina emango liguke, ez? Testura pixka eta agian ez berdina, baina aukera hongo zan eiteko... Bai, eta gainera, kasu horretan, gertatzen dena da, gelatina horrietan normalian, igual, txerriko... Bai, txerrian belauneetatik eta ateratzen da artikulazioetatik. Agarragarrarekin egiten balen badezue, lortu dezakeuzue mus vegano bat egitea. Hori bai, esne gainaren ordez, erabili beharko dezue beste esnekiren bat. Bai, eta gero baita, ze hore auskorrai gurina bota berrean, margarinarekin, zen mauzgat? Nei asko aldatzen da zaporia. Zaporia ez da berdina, baino orea egiteko aukera hori badago, vegano egitea dago, eta naiz eta zaporiak ez izan berdin, haizu, beste aukera hon bada. Bueno, guk, hau, nik oin, kontatu behar den historia niko fuertea da, sekastarekin zekusia dauka, eta arratoia handi batekin baita ere. Hau gertatu zen Italiako olako supermerkatu batean. Zeukaten gazta natala, eta gazta kalitatezkoak, eta gazta onenak egun batzuetan agertzen hasi ziren oskala batekin. Hau da, koska egin da. Norbaitek koska egitezion? Arratoi bat zalakoan, bromatan hasieran esaten zuten langilea, arratoi erraldoi badaukagu hemen, eta gure gaztak jaten ari da. Eta, karo, gazta horiek ezin dira saldu. Claro, supentsan dauka, zoan saltzen gazta bat, eta dauka oskada bat egin eman da. Eta inoiz, 200 gramo ere faltatu izan dira gaztarenak. Bueno, hartu zuten, eta ikerketa lan hasi ziren. Hor jarri zituzten, bertako langileak erosle moduan, antipasioan jarri zituzten, eta konturatu ziren, 70 urteko gizon bat zala, hartu, eta gazta hartu, oskada. Hartzen zituen gainaren gazta hauek zan da, parmesanoak eta horrela, eta punta da zatirik xamurrena erdialdean dagoena, eta puntari koskik ez zuen, eta erokazta bertan uste zuen. Izorretza erren?
Izorratzeko, ala... Gustatu itezitzaizkion, 15 euro balio zuen. Hemen normalen ikustitu parmesanoak eta tablako irukoi batek 7 euro balio zuen. Han 15, hau da, onenak, hartu koskain eta utzi. Izan behar da, hori zorratzea joatea da. Bueno, gero jarrituko kontu horrekin. Hemen momentu batean gelditu egin behar dugu, ze kasu honetan izozgailura sartu behar dut nire musa, egin deten gelatinak oztu egin behar du, ordun, geldituko gara momentutxo batean, dana ozteko, dana prest izateko, eta bueltatzen garenean hasiko naiz orearekin ondo zabaltzen, mozten eta laberatzen. Eta amaitzeko, zerbitzatzeko, ikusiko duzue zer muntatzen da. Bueno, lagunok, ja bueltan gauden, denak ondo izoztuta, gelatina hemen ja oztuta dauket, eta hemen ja prestatu dut gure orea egiteko, hau da, gure gaietatxoak egiteko. Hemen askotan kontatu deu nola egiten dan ore hau, ez da inongo misteriorik, orain bai, inberdana da zabaldu eta nahi guzetzen nahiko fina egotia. Horretarako, mai gainean, irina botako diot, ez zikintzeko beste teknika bat izango litzake bi paperen artean zabaltzea, baina nahi guztez ezait, eskuk zikintzia eta ja behin postre bat egiten degunean, naize. Zikindu, jolastu, ondo pasa, zenei, hau iruditzen zait, kriston momentu bat, hola ibiltzea, eskuk zikintzia, irinarekin ibiltzea, zabaltzea, umerekin, lagunekin egiteko, era ez zino beha, eta momentu ona pasatzen. Sukaldian sartu inbar da, eta kozinatu inbar dugu, eta batez ere garrantzitsua da, disfrutatzea egiten dugun horrekin, eta ez bakarri sukaldian, edo zertan ondo egiteko garrantzitsua da, disfrutatzea eta gogua jartzea, eta hori egin da, gehiena ondo ateratzen da. Bai. Bueno, hori esan da, betxo, eta gaur lingote kontuak eta nik urrea ekarri behar zen dagoan, gai moduan urrea ere prestatu dut, noski? Eta hor, 19. mendean, hor, 1848 urtean Kalifornian aurkitu zuten, urrea aurkitu zuten, ez? Eta hortik etorri zen, Kaliforniako urrezko sukarra, ez? Da, zemate, pelikuletan dekusi dugun, jendea ara juntzala, urre bila, bere urrearen ametza betetzela, eta tartean euskaldunak ere ontzien hainbat eta hainbat euskaldun juntzirenak, eta, urrea gutxi batzu bakarri lortu zuten. Euskaldunek egia da, beste zerbaitetan. Ez, hori da, beste zerbaitetan esatu, urrerik ez du borgitugu, urrea biltzen, baina ostatuak eramaten, eta animaliak eta azten, ze honak garen. Eta zenbat jente juntzanez, jende piloa juntzanez, urre bila, hori egiten jaten eman berzitzaien, orduan euskaldun pila batek dirua inzuten, hoiendako ardiak eta behiak eta azten, aragia, gero beste pila batek lortu zuten diru pilat ostatua jartzen, hoiei jaten eman behar zitzaien baita, ero loiteko hotelak eta, hainbat eta hainbat euskaldunek urrearekin dirurik ez zuten egin, baina bai inzutela dirua, beste erabatia. Lan egiten, baina hor da, buelta bat ematea gauzari eta esatea, hau honek niri ez di funtzionatu bintzat. Eta gero hasi begiratzen, zer da hemen, jende pila bat. Jende pila honek janin behar du. Oso ondo, zer emango diogu, hauei? Behia eta ardilla, barra. Behia hori izango zala, ez da jende pilo bat egongo zan horrean, eta gutxi batzu bakarrik aurkituko zuten urrea, pentsatzen dut. Beste lan bat aurkitzeko, aukera bikaina eta hori, aukerak igual bertan daudela, baino batzutan ez da kontoratzen non dauden aukera horiek, eta euskaldun hauek argi zuten. Nik hemen egin detena da, izan da, zabaldu, ikusi dezu, xafla fin bat, eta orain ingo detena da, lingoteak behar duen gutxi gora berako neurriak, hori dago eta lokilateko lingoteren neurria hori izango zan gutxora. Urrea izango balitz, ez ginateke. Oina rezibilidu oina atera zientzilari batzuk aurkitu dute onjo bat zeinek. Notizia ikusten duzu eta ematen du onjo horrek urrea bilatu iten duela berak. Ez. Onjo horrek badauka gaitasuna bera dagoen lurretan, hautzean ero urrea ero baldin badau, erakartzeko errestasuna omen dauka. Eta gero hartzen du hori, eta gaina pilatu egiten du bere aritxoetan, eta miligramoa dira, ia ezer, baina hor daude ikertzen, onjo honekin, urrea ustiatzeko, lortzeko, aurkitzeko, beste metodo ekologikoagoa bat, eta gainera antza, funtzionatzen duela, eta zerbait bitxia izan da.
ez dakit, notiziriko berri izan da Australian ari dira, Australia da munduko urrekoizle handienetako bat, eta nik enekiena da. A ber, hemen beti galdetu esan da, bikotia bat eta pinu dirik aldauka. Bueno, urrea baizun natatzen da, eukalipto artean, da hemen, bueno, oine, zorionez nik onartzen dut. Erreka ingurune eta horrela harri. Pelikuletan, bai. Bideo asko ikusi ditut, baina nik uste dut igual. Hori da. Hortxe ibiltzen dira, ez da? Armintz, jarraitu pastelak egiten, diru gehiago batarako zula honekin, erreka bazterrian, hartu eta baitzen area baino. Bueno, Australian, eukalipto artean, da, bueno, nik hemen eukaliptuak Euskal Herrian aldala, ez, pinua sartu behar duzu, ez egi pinua sartzen, baina. Inbasorak dira gaina eukaliptuak, ez da? Beste bat gehiago. Bueno, nik ja hemen prest dauket nire gaietak labera sartzeko, ingo detena da, hori bai, arrautza pixka bat gotako diot gainetikan. Honek ingo diona da, kolore pixka bat eman gero labean sartzen dugunean, eta 180 gradu, tan, 10-15 bat minutuz, prest egongo dira, bale? Hone dauka, irina, gurina, azukrea baita, ez? Azukrea pizkatxo bat, hori, eta gatz ikutsu bat ere badauka. Bale, oso ondo. Beraz, gainetikan arrautza, eta listo. Zuzenean, labera, prest. Bale. Ega. Gero, orduan hori izango da, oinarria gure lingotearena, ez? Hori da, gure lingotearen oinarria izango da, eta pentsatzen duzun bezala, oso ondo pentsatzen duzun bezala, nila prest dauket, hemen dauket, nire lingotea, hemen egin detena izan da, ikusi dezu, gaieta labetikan atera dut, ozten utzi dut, eta gainen jarri diot lehen betu dugun musa. Ondo izoztuta, erreiz moldatzen da, moldetikan erreiz ateratzen da, eta honek ja, temperatura ja pixka bat igo da, orduan ja jateko prest daude, hori da, ja ez daude izoztuta, ja jateko prest daude, eta gogoratzen zarete nola lehen, gure marakuiaren jela egin dugun, oain ingo detena da, mauka batian sartu, eta gainean ikusten dezuen zulotxo honetan, hori bete egingo da. Olako moldeak, Armin, zuek eskatzen diozue ekoizle bati, ero saltzen dituzte, hau ja, zuek, katalogoa dago, eta katalogo horretan agertzen dira olako molde ezberdinak. Pilo bat molde daude, eta eskatzen dituzu, hori da. Eta zerbait berezia nahi balen badezu ere, zuk egitea daukazu, eskatzea daukazu egiteko, eta egiten, hau da, txapela bat adibidez, txapela baten forma nahi balen baduzu, turroi bat edo mus bat egin, eskatu dezakezu, txapelak dauken forma hori, eta listo. Eta gainera gaur egun, 3 dimentsiotako makinak eta horrela egiten dizute, hau da, zure aurpegia ere nahi balen baduzu molde batean kafeakin esan egon kafea batzuk hartu eta parrarekin zure nahi duzun marraskiero aurpegia ere iten dizutela edo. Hori da. Bueno, erotu bezgaitezen egin, hori zitzea da guztatu. Kafesena nire arpegia eta hau izten. Bueno, ikusten duzu, gainetikan jarriko diot, lingoteari. Eta honek ematen dio gure musari kriston freskotasuna. Gaina gazta eta egia da, gaztakin, ez dakit, hemen frutako horri marmeladak, ez? Normalian ohitura izan dugu, baina edozein fruta edo ez ondo beratzen, ez? Bai, ondikan gainetikan nahi balma zuen marrubiren bat jarri, etxean daukazuen edozein fruta jarri, eta horrela ezin hobe joango litzake. Hauxe da beraz, nire pasio frutaren lingotea. Bueno, hau igual... Erditi muztu, bat osoa gero lantaldeak ere jamarko ditu, jango dute, lantaldekoak. Koilara bat edo merezuna. Uzatitxo bat, venga. Holan, erdia zuretzako eta beste erdia nietzako. Ozein txura da. Jo. Itxein, kontatu, segi, egia da oso fina dela, baina alde kurruskaria ere badauka gure gaietarekin, eta zinio bebelitzen. Kombinazioa bikaina, Bueno, hojan da gero, pixkat, arintzeko fruta pixka jamarko du, ez? Oso ondo. Marrubi batzuk igual, ederki. Eta gaurko, bigarren errezeta marrubiak ospin baltzamikoarekin kombinazio bikaina sekula utzik ez duena egiten eta guk gaur ezberdin prestatuko duna.
sartagin batean azukrea jarriko du eta zu ertainan karamelatzen utzi. Bien bitartean, marrubia garbitu eta laurdenetan moztu. Gurina gehitu karamelura, gero hau urtzen denean marrubia berta bota eta pare bat minutuz salteatu dena karameluz estali arte. Gopor batera atera eta utzi epeltzen. Ospin balsamiko sukua egiteko, azukrea eta ura lapiko batean irakiten jarri, atera kanpora ospina gehitu eta utzi epeltzen. Musaren 3 osagaiak gopor batean jarri, ondo nahasi eta gor. Katilu batean marrubia jarriko ditugu, horren gainean mus pixka bat eta gero balsamiko sukua bota ondoren zerbitzatu. Beraz, az gaitezen lanean, eta lehengo ingo duna da, bolako, 3 koilarakada ero gutxi gora bera, azukre beltz sartagi batean jarriko ditu, eta hauek urtzen utziko ditu hemen. Marrubiak, mesedez, gauzatxo bat, garbitu behar baitu zuen marrubiak egunen baten, gutxi iteko berdin da, baina lehengo inbardana, marrubiak uretan sartu eta garbitu osorik, txortenarekin da, mengoz kenduari txortena zaten. Garbitu ondo eta gero kendu txortena. Zegatik, egiten badio lehengo kendu txortena, batzutan ikusten duz hemen zulo moduan iken da. Ura sartzen dio eta ura zurgatzen du. Eta nik ez du nahi marrubiak ura zurgatzea. Zaporea galtzen du. Bai, egiten dana da, lehengo garbitu ondo lehortu, zukatu pixkat, gero moztu txortena, eta gero laurdenetan, erditan, ero nahi duzuen moduan, ero moztu egiten duzu. Baina lehenengo garbitu osorik dauden hortan. Eta beti garbitu. Naiz eta etxekoak izan, ekologikoan lan iten badu, hautz pixka bat eta beti izan aldute. Orduan, bueno, kendi ez egun hori, uretatik pasata bakarrik, eta bestea, bai, erosten maitugu, supermerkatu batean, edo frutaren batean, ohitura hartu zazue, fruta guztia orokorrean dena garbitzeko. Orduan, hemen karamelo egiten den bitartean, gero karamelu honi ni botako diot, gurina botako diodana, jugu naiz, laburrugiak moztu nahi jozu moden. Laukitxotan, laurdenetan, mokaduko zerbait. Kofe moduko bat horrela geratuko da? Ni nahi duana, gero biltzea, marrubiak gero gainetik olako gerusatxo bat pixkatikia. Gero limoizuku pixkat ere botako diot, ez du dala ipatu lehen laburpenean, eta listo, hori epeltzen utziko du. Hau, moztu, eta gero jungo naiz, gainerako osagaiak egiten. Zukua izango dela, olako almibar bat, modenarekin. Modena aipatzen duzula, badakizu, kalidade ezberdinako ospin hau dagoela. Adibidez, ospin balsamiko tradizionale de Modena edo Reggio Emiliakoak, hau da, kalidade altuenekoak dira. Kasu honetan, egositako mahats muztioarekin eginak daude, eta gutxienez 12 eta 25 urtez zahartzen egondan. 25 urte? 25 urte arte, 12tikan 25 urte arte. Horregatikan hauek dira kalidade altuenenak. Hau da, bestienak direnak noski, eta kalidade oberenak dituenak. Ondoren badago beste kalidade bat direnak. Ospin balsamiko di Modena bakarrik jartzen dunan, IGP denak, eta kasu hauetan daude egosita mahats muztioarekin, eta gehitzen zaie ardo ospinaren nahasketa. Hau biak nahastu egiten dira eta horrekin lortzen da. Eta hau da, kalidade gutxiago. Gutxiago, kasu honetan 60 egunez da ozartu. Hau da, 2 hilabetez gutxienez. Orduan horre ere, kalidadeak daude noski. Urte betez ere egon daiteke zahartzen, baina gutxienez 2 urte eduki behar ditu. Aldiz, aurrekoak, komentatu duguna, tradizionala jartzen duna, 12 urte gutxienez. Eta hori kupeletan, Hori da, egurrezko kupeletan gorretzen dira, beraz, urteak pasa ala, zapore gehiago hartzen dihua, gehiago loditzen dihua, eta produktu oso premiu bat iristera, lortzen dute. Hor, Armintz, promaten ardoak ospindu egiten dira, hainbeste urteetan, baina hemen interesatzen zaigu, ospindu puntu hori, hori ari dira bilatzen, gaur egun ardoak ere zahartzen juten diran bezala, gure egurrezko kupeletan, ospinarekin berdin gertatzen da. Orduan, geroz eta urte gehiago egon zahartzen, geroz eta kalidade askoze hobeagoa da. Eta gero badago azkeneko kalidade baxuena, merkeena dana, kasu honetan, ospin balsamiko zuria edo komertziala deitzen zaiona. Kasu hauetan, egosigabeko mahats muztioarekin eginda daude eta kontzentratu egiten da zapore hori. Beraz, hauek dira ja kalidade baxuenekoak eta merkeenak direnak. Bueno.
Egia duela urte batzuk, bueno, desente, Modena nik uste dut indala asko ezagutzen duela, baina Modena zan zerbait oso berezi, eta gaur egun ikusten ditugu marka pila bat, klase pila bat, eta nik egia zan, nuen ezagutzen, hori bate, eta bestien arteko banekien batzuk hobeagoak erotxarra bat direla, eta nik egin bat, diru hori, hor ikusten da zeinak garestiagoa, baina enekien ikasi dugu. Horregatik jakin behar dugu oso ondo eta irakurri behar dugu oso ondo zer jartzen duen. Horrek markatzen dugu guri kalidadea, noski. Bueno, nik hemen ikusi zuen, karamelua inzait, azukrea urtu da, gero gurina bota dio bertara, eta hori indu zu ertainean gutxi gora bera. Oin, igo indio temperatura, eta hauek ez ditu nahi kozinatu era bat, ez du nahi olako marrubi mermelada bat. 2-3 minutukin hemen zu bizian, nahikoa izango dut. Salteatu, eta karameluakin dana estaltzea. Dirdira bat, behar dute, marrubi hauek kanpotik karamelu pixkat izatea. Bien bitartean, hemen, zeingo dut, Modena zukua gero gainetik botako diunak, zer da, gaina indarrik ez dio nahi kendu honi, inalko genuke, hemen irakiten daukadara, bota, eta pixkat bere indarra, alkola lurrundu, eta leunagoa, Modena zaporea izango luke, baina leunago eratuko zen. Hau, hemen, irakiten duenean, minutu bat utziko dut irakiten, ingo duna katilu batetara atera, utzi pixkate beltzen, eta gero Modena botako dio. Eta izango da gero gainetik botako diuna honi. Honi falta zio, limoizuku pixka bat, eta badago. Gainera, maskarponea erabiliko duzu, esneki italiarra, teknikoki gazta ez dena... Aipatu zen nuen atzuela. Aipatu nuen, eta egia da, normaliak koagulatzen da, edo limoiarekin edo azido zitrikoarekin, ez gatzagin natural batekin. Horregatik teknikoki ezin dugu esan gazta dela. Baizik eta esneki bat, kasu honetan italiarra, eta oso krematxua dana. 160 eta 175 gantza eduki daitekena. Bale. Ez, eta hemen maskarpone espaduzu aurkitzen, krema hau iteko, guk ingo du musa ezin zaio ditunik ingo da loroko krema, gazta krema bat, edo zein gazta krematxu erabili aldozu, Niko nize botako diot, hemen, katilu batean, maskarponea, 200 gramo, gero, azukrea utza, eta zerbait berezi moduan, kirtxa gehituko diot, gerezi patxarra, hau, gehituko diot, eta ondo nazten jungo gara, eta ikusten duzue, lurrundu gabe, aurrei eroman behar badiezue, jarri zazue lehenengo lurruntzen, eta gero, gehitu gona, baina nik, patxar puntu hori nahi diot ematea. Kirtxa Alemaniatik handator, eta hitzak esan nahi du gerezi ura, alemanez. Eta hau da, esan duen zigorek esan duen bezala, ez da? Gerezi likore bat, lehena bizi egiten dana da, gereziaren zuku hori hartu, ertzitu egiten da, eta ondoren destilatu. Ezurrarekin eta dena egiten da, horrexegatik kirtxak izan dezake almendra ikutxu hori. Oso berezia dana, eta, oian beltzako tarta egiteko eta horrela nola gerezia dituzte, ere erabiltzen da oso ondo dijo alako. Gerezi kutsu hori dauka eta alkola gutxienez 127,5 izan behar du, baina kasu batzuetan, hortikan gora nahi dezuna, 40 eta 150 artean edo bitartean eduki dezake. Beraz, horrela edatia baino, ikusten dut postretan eta horrela, hobeto, egia da, ikutsu berezia ematen diola, kasu honetan, igual lurrundu egin daiteke kasu askoetan, eta, alkola pixka bat jesten da, baina, ikutu berezia ematen dio, gereziarena, nola ezurrarekin eta dena destilatzen da, neko berezia geratzen da. Ostra, egurra eman dio dala, hemen jendeak uste du, hau ondo batzen, eman inbertzaio, eta legunien esan nuen, honi esnegain pixka bat ematen badiogu, sartzen badio hemen esnegaina, eta sartzen badu zifoian, hartu, eta apar bat ingo nuke. 3 motara egiten dira aparrak. Esnegainarekin, gelatinarekin, ona, botako nuke gelatina ere, baita apar batek geratuko zen, eta gaina eutzingo zian, ero zuringoak, arrotza zuringo batzuk, pasterizatu inalditu, ero gabe, 6 jambar badu, hemen sartu, ondo nazi, zifoian sartu, eta horrekin, horako apar bat izango nuke. Listo daukagu, nik honi, esan dagoa, pixa, almibarra, epeldu danean, gure Modena ospina, Modena ero balsamiko ospina, nik uste balsamiko esan behar dela gehiago, balsamikoa gehitzen diot, eta, oin, txingo du pixkat
peldu arte beruan ez ditugu jango, baina prese hongo leitzateke. Hau izango zen gero orain katillo batean jarriko dugu, eta geruzaka marrubiak, gero gure krema, eta gainetik gure balsamiko ospin berezia. Ezagutzen gaituzte, Armitz. Badakit ez daukagola pazientzirik, hau epeltzeko. Edaki dugu, hola niko dago moduan, zoragarri dagoela. Platera bakarrik atera dugu. Baina, konbentzituta esatia besterik ez da, hola hobeto da. Zapore gehiago hartzen dira. Holan esan ezkero? Bai. Ja, ni jatetxe baten probatu nuen, bai, bozkarekin. Bai, saltza duta oso, eta gainera berok jatezien, Bai, hauek, hotzak ez jan, bezez, epela hobeto, nik aukeran hobeto dala epela. Eta azkar, ze orain egingo duzun kenela bai, hau desegin ingo da. Dana egingo da, beraz, momentuan. Goiarak atea euki prestor bi goiara, oin, eta ingo duguna da. Horrela, harriko dio, jak, bat, gainean, gure, modena, zukua, gainetik, eta listo, besterik ez du behar. Hemen, gure marrubiak modena zukuarekin eta gazta kremarekin. Berezi, nire gogo daukete, hau dastatzeko. Egia da, ozpina eta horrela oso gutxitan erabiltzen dela postretan. Gu marrubiakin gure aitak beti prestatzen ziloan. Artu eta azukre eta modena ozpina. Kombinazio hori nik ezautu txikitatik. Gainea, temperatura aldaketak, hotza, berua, oso ondo. Nik azukre pixka gehiago botako nire. Ni oso gozu zalean. Bai, eta naranja aztuko pixka bat, Fruta iateko, Beste modu bat, hori da. Garrantzitsuna hori da. Fruta pieza, dietan dugula. Edarra dago. Oso da. Lagunek, honekin, gorkoak bukatu ditugu, zuek bihar. Akizuen, nola etorri behar zen? Nik enoa esatera. Agur.